Bueno, asteburu hontan ja irakasle formakuntzako bigarren edizioa dugu. Oroitzen zara azkenko formakuntza hortan ibili ginela guraso bilerak nola egin, nola lortu familiakin konplizidade hori ez. Eta zeiten dute familiak bilera hortan ez. Aipatzen genuen irakasle bezala zer egin eta nola hobetu bilera horiek. Eta familia bezala nola lortzen alduzu igual zure aurrataz informazioa ematen nezpadizute, edo beti negatiboa aipatzen dute nola lortu positibo hori, edo nola iken alda familia bezala. Egia da guraso bezala onditzetan aditzen den kezka dela, ez? Jo, bilerara joan naiz, eta etorren ez bueltan igual, ez jate deus kontatu. Ta onditzetan irakasle hanka sartzen dugu hortan, ez? Egite ditugu bilera nahiko aixalekoak eta familia gelditzen dire pixkoa sensazioen, jo, ez jate deus berria kontatu. Familia bezala ere, haunitz egiten aldugu bilera hori hobetzeko. Eta gaur ere 3 pista emango dizkizuegu. Lehenbizikoa, egin galderak. Nionez galderak, orduan ongi duaie? Karo, galdera horren erantzuna da, bai edo ez. Ez? Egin galdera irekiak, baina zehaztasun batekin, ere ez? Bai, eta lagunekin ongi moldatzen da, eta lagun honekin aurrekoan kontatu zian ez dakiz zer, ongi ikusten duzuzuk, edo matematikan buru kalkuluakin ongi da bie, nik itxian batzuan nahiko galdua ikusten dut, baina normala da. Edo ez, eskatu informazio pixko bat. Galdetu gauzak bilerara joan baino lehen, zuk pentsatu zer den kezkatzen dizuna. Ez joan horrela, jasotzera eta ez jarri ardura guzia irakasleangan. Zu ere bileran aktibo izaten altzara. Orduan, zu joten male mazara galdera irekiak eginez, galdera konkretuak eginez, irakasleak ere badu bide bat eta ikusten du zuk zer behar duzun. Zaunitzetan, irakasle bezala ere gelditzen zara pixka bat, botako diot dena, ia ez da gurasoa konten gelditu da. Ez da konturatzen zuk gehiago behar duzula. Edo agian zuk kontatu dizun hori badakizula. Irakasleantzat ikasle berri bat da. Zuretzat zure semea balaba, hitz ongi zautzen duzu. Orduan, bera kontatu dizun informazio hori beretzat agian oso baliagarria da, eta zuri motx gelditzen batzaizu, hartu zuk ere ardura hori. Eta hortarako galderak egin. Eta hortarako prestatu pixko bat itxian. Bigarren klabea, eta importantea izango zen, konpartitzea pixko bat itxian pasatzen diren gauzak ere. Zaunitzetan, ematen du itxian dena perfektua dela, eta arazoak ikastolan edo eskolan daudela, ez? Miozu konpartitzen baiozu, jo, ez dakit, azken aldin etxeko lanak egiterako nasertzen da pila bat, frustratzen da, kostatzen zaio zentratzea. Ez dakit, nekatua dagoen, edo futbolean arazoa ditun lagunekin horregatik den, edo eman pistaren bat irakasleari. Ez, azkena irakaslea zure lankidea da, ez, elkarlan bat da. Biek nahi duzue zuen txikiantzat oberena. Eta zu inporta 3 urte izan, edo 15 urte izan zure semeak edo alabak. Irakaslea hor dago ordu pila bat zure seme edo alaba zaintzen. Eta informazioa unitz du, baina informazioa unitz falta zaio ere. Orduan, zuk etxeko perspektiba ematen badiozu, edo zer pasatzen den kanpoan, nokin egoten da, nokin ateratzen da arratsaletan kanpora, edo ez nahiago dutxian egon. Ateratzen delikan lagun talde handi bat du, edo ez, nor da bere lagun mina, zein dire bere afizioak, zein dire beraien, zaunitzetan zuk agian kontatzen diozu bertzeri gabe itxian asko margotzen dula, irakasleak ez daki. Eta igual, zu kontatzen diozun informazio hortatik, irakasleak arrautzen du beste modu bat konektatzeko zure semeakin. Edo kontatzen diozu baserria gustatzen zaiola pila bat eta tatxikin baratzen, zanahoria landatzen egontzela atzo, eta agian zanahorian gai horretatikan irakasleak egiten du proiektutxo bat edo atitzen du zerbait zure semea edo alaba laguntzeko bere lagunekin konektatzen. Orduan, informazioa eskatu eta eman informazioa. Ez gorde, ez pentsatu bide bakarreko bilera dela. Eta gero ja, azken klabe bezala importantea da, agian pauta praktikoak eskatzea, ez? Jo, orduan zer egiten aldut nik nire alaba irakurketan laguntzeko. Zuk galdera zehatz bat egiten badiozu irakasleak ja jetxi behar du bere erantzuna, aterrizatu behar du, eta ja eman behar dizu zerbait praktikoa. Bertzela da, irakurketan hobetu behar du. Bale, etxera joaten bazara da, nola egiten da hori. Irakasleak badaki irakurtzen laguntzeko, irakurketa hobetzeko zer egin behar duzun. Zuk ez bai duzu galdetzen, agian bera pentsatzen du, ja ulertu duzula zer den zuk egin beharrekoa. Horregatik, galderak egin. Bale, eta hori nola ingo dut? Bueno, eta kontatuko dizu, bagian liburuak irakurri egunera 10 minuto. Bale, eta ze liburu mota gustatzen zaizkia adin honetan, edo liburu hau egokia da? Ez, zuk ez duzu zertan jakin behar ze liburu mota den egokiena, zenbat denbora, baina hor baduzu profesional bat irakurketan aditua dena, irakurketan, matematiketan, edo ez zait inporta, ez? Baina aditua da
pertsona hori. Orduan, probestu aukera hori galdera zehatzak egiteko. Eta ikasteko ama bezala, ja bezala, nola lagundu zure seme-alaba itxian. Orduan, 3 gauza horiek egiten baldin badituzu ja, bilera era bat aldatzen da. Ez? Egotetikan pasibo eta hartzaile bakarrik, bihurtzen zara sujeto aktibo, eta irakaslean energiare aldatzen da, eta irakasleare saiatuko da gehiago, eta ikusiko duzu nola bilera eta gero askoz kontengo joaten zaren itxera. Orduan badakizu, proban jarri hurrengo bileran.